errekako harri bat da. Eta guztien artean ezagunena, zelantzari gabe, Sherlock Holmes. Fantasia izango ditzateke. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Kaixo lagun maiteak, ongi etorriak izan zaitezte hirugarren geltokira. Gaurko saioan izen sintagmatik aditz sintagmara egingo dugu jauzi. Bai, ongi entzun duzue, bai. Izen sintagmatik aditz sintagmara. Izan ere, hasteko adjektiboa zer den ikusiko dugu. Eta hori egin eta gero, adverbioa ezagutzeko aditz sintagmara egingo dugu jauzi. Ea ba, has gaitezen lanean denbora gehiago galdu gabe. Adjektiboa izen sintagmaren osagaietako bat da, eta bere funtzioa izena nolakoa den adieraztea da. Batzuk izenaren atzean jartzen dira, izen ondoak dira. Mutil ederra. Neska gaztea. Beste batzuk ordea izenaren aurrean doaz. Azken hauek atzizki badaramate, izen lagunak dira. Mendiko botak. Koldoren kuadernoa. Beraz, adjektiboen artean bi multzo bereiziko ditugu. Batetik, izen ondoak dauzkagu. Izen ondoak izenaren atzean jarri ohi dira ia beti. Izen batek, izen ondo bat baino gehiago eraman dezake atzean. Baserri txiki polit kutxuna. Kasu horietarako arau zehatzik ez daukagun arren, esan dezakegu kolorea eta tamaina elkarrekin erabiltzen direnean, kolorea lehenengo eta tamaina gero jarri ohi dela. Auto urdina handia. Izen ondoetako bat, beste izen ondoaren osagarri bada, atzean jartzen da. Begi urdin argiak. Maila adverbio gisa erabiltzen diren izen ondoak, garri atzizkiaz osatutakoak, ikusgarri, izugarri, ikaragarri, beldurgarri eta horrelakoak, azkenean jartzen dira. Itxaso zabal ikusgarria. Bestetik izen lagunak dauzkagu. Kasu gutxi batzuetan salbu, izenaren aurrean jarri ohi dira, eta ko edo ren atzizkien bidez lotzen zaizkio izenari. Lehenago esan dugu, izen lagunak normalean ko edo ren atzizkien bidez lotzen zaizkiola izenari. Izen lagun horiek noren kasu markaren bitartez lotzen zaizkio izenari. Kasu marka hori bi izen sintagma lotzeko erabiltzen da. Oiane, liburua. Oianeren liburua. Neska honen begiak gustatzen zaizkit. Goizean etorri den gizonaren emazteak deitu du. Den atzizkia, bi izen sintagma elkartzeko erabili ohi dela esan dugu. Ko atzizkiaren bidez, ordea, mota guztietako hitzak elkar daitezke. Gasteiz izena gehi kalea, berdin Gasteizko kalea. Askok pentsa dezake, ko atzizkia nongo kasuaren singularreko marka dela beti, baina hori ez da egia. 2000garren urteko aurra, noizko aurra, 2000garren urtekoa. Lau urteko aurra, nolako aurra, lau urtekoa. Adjektiboen esanaiari begiratzen badiogu, hiru multzo egin genitzake. Horra hor, hiru multzoak hainbat adibiderekin. Ona, zintzoa, polita, ederra,
langilea, dotorea, ikusgarria, zoragarria, miresgarria. Handia, txikia, zabala, estua, luzea, garaia, laburra. Txarra, gaiztoa, itxusia, zatarra, nagia, narratxa, iguingarria, nazkagarria, gorrotagarria.